Nik orri txuri bat daukat nire eskuetan. Gaur, gure ikasleek, beraien presentziarekin, kolorez beteko dutenak. Egunez, koloretan ikusten dugu, eta txuri beltzean pentsatu. Gau ez berriz, txuri beltzean ikusten dugu, eta koloretan pentsatu. Liburu bat irakurriz, orriak pasatzea atsegin dugu. Batzutan, orri txuri horiek pasatzean, orri txuria aurkitzen dugunean kezkatu egiten gara. Orri txuri bat utxik. Gure asteko egunak bezala, batzutan dena ondo doa, eta bapatean ez ustekoa. Garbitasunaren kolorea. Txuriz margotuko ditut nire harremanak. Uxu zuria, zuriarren izadak, otoiegia, dio iparraldeko kanta batek. Uxu zuriak agertzen ditugun jakinduriak nahiko genuke. Eta elurra? Elurra baino txuriagorik? Eta elurra? Elurra ingo aldu urrengo negoan. Urrengo negoa? Eta nola dengo geha irailan? Urrengo ikasturtean? Arik eta polita, gaurko. Deno daukagu kamiseta txuri bat itxian. Ba, kamiseta txuri hori margotzen balin badugu kolore ezberdinez, nortasun ematen digu kamiseta horri. Pentsatu, etxean dezuten kamiseta txuri bat, ze koloretaz edo zer margotuko nuke?